Kaixo, Amai Izpurua naiz, Usurbilko lanbideko irakaslea eta administratzeko departamentukoa. Eta azalduko dizuet nola egiten den sinaduru elektronikoa eta bere aplikazioak. Kaixo, oraintxe azalduko dizuet nola egiten den sinadura elektronikoa. Sinadura elektronikoa egiten da txartela baten bitartez. Euskal Erkidegoan ezagunenak dira izenpe entitateak ematen dituenak. Hiru txartel mota daude, bat hiritarren txartela, bigarrengoa onat txartela eta hirugarrengoa administrazio publikoko txartela. Hoietako bat hau da. Hau da hiritarren txartela. Orain ikusiko dugu nola instalatzen da txartela hau ordenagailuan. Eta honen instalazioekin batera gero ikusiko dugu nola egiten diren beste aplikazio batzuk. Lehenengo pausua zertifikatu instalatzeko ordenagailuan behar dugu lektore bat, oirakurgailu bat eta txartela. Jarraian lehenengo pausu egin behar duguna da konektatu ordenagailura. Horretarako instalatzeko orduan joan behar dugu herramientas, opciones de internet eta hemen atalea du jartzen duna kontenido. Klikatzen dugu hor eta joaten gara hemen agertzen dena zertifikados. Horra iristen geranean sartzen dugu txartela era honetara. Txipa barruak aldea. Sartzen dugu eta uan egingo duguna da klikatu en importar. Esango digute asistente badago eta honen bitartez ziurtagiria ordenagailuan sartuko dugu. Eta azkenean lortzen duguna da ordenagailuan ziurtagiria instalatzea. Jarraian azalduko dugu nola Word-eko dokumento bat sinatu daitek dezakegun sinadura elektronikoekin. Baita ere, dokumento horretako zeozer aldatzen badugu, sinadura elektronikoa ikusiko dugu nola desagertu egiten den. Word-eko dokumentoa irikitzen dugu lehenago. Geroago, joaten gara, herramientas, opciones, eta aukeratzen dugu, hemen jartzen duna, firmas digitales. Klikatzen dugu, eta txartela lektorean barruan edukita, ematen digu agregar. Txartela hartzen dugu eta onartu egiten dugu. Eskatzen digu pina. Pina sartzen digu eta onartu egiten dugu. Zer gertatzen da? Sinadura elektronikoa dela simbolo hau. Nola dakigun nork bidali digun dokumentu hau. Klikatzen dugu eta saltzen dugu nork bidaltzen digun. Nola dakigun hau benetazkoa deno ez? Ba, hemen ematen dugu berter zertifikadori eta ikusten dugu ziurtagiria nork bidali duen, iraupena baita ere, noiztik nora eta nork ziurtatzen du hau benetazko ziurtagiria dela. Hau da, kasu honetan izenpe. Bukatzeko, azaldu nahi dut, txartela honekin beste gauza ugari egin daitezkela. Adibidez, ugasunarekin tramiteak, baita ere, gizarte segurantzan zenbait dokumentu eskatu, medikuaren zitak eta abar. Labur bildu zuek dira jarraitu barreko pausu garrantzitsuenak. Irakurgailua konektatu eta txartela sartuko dugu. Txartela instalatuko dugu. Word dokumentu bat irekiko dugu. Sinadura digitala sartuko dugu. Ziurtagiria egiaztatuko dugu.